Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako Ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Ganden saioan Zangozan ginen eta gaur ere Zangozan jarraitzen dugu. Gaur ibilaldia bukatuko dugu, erran bezala Zangozan hasi eta Rocaforten akituko dugu. Merketari buruz, solasian ginela eta aurkitu dugu hemen denda bat, Elenaren denda, Elena. Eta denda hau gainera bereziaz eta zemen aurkitzen dugu elurzulo bat. Elurzulo ikaragarri handia eta ederra. Eta bagoaz orain ja elurzuloa ikustera. Hemen gaude, elurzulo erraldoi hontan. Elurzuloak badira horrela lurpean dauden olako zulo handi batzuk, gero harriz estaltzen direnak, eta hemen berez ziren garai hortako hozgailuak, non eta urte osoan gordetzen zen elurra edo horma. Hemen alde batetik jartzen zen egur batzuk, eta gero elurra, lastoa, zapaltzen zen, eta modu hontan elurra hemen egoten zen irauten zuen urte osoa. Elurra erabiltzen zen, edo horma erabiltzen zen, ez bakarrik helatuak eta egiteko, oliten adibidez famatua zen hortarako erabiltzen zelakotz, baizik eta elurra jakiak eta gordetzeko erabiltzen zen, baita ere jendea sukarrakin eta sukarrak zituztenak horma ezartzen zieten sukarra jausteko edo kentzeko. Hemen ikusten dugu Zangozaren planoa, alde batetik zubia eta karrika nagusia, hau da, Doneiako Ebidea pasatzen den karrika. Eta karrika honen inguruan daukagu bai Andra Mari Erreginaren eliza, baita ere jauregia, garai batean hau dena okupatzen zuena, eta gero berriz baitugu eraikin ezberdinak, jauregiak, baita beste bi eliz ere, alde batetik Salvatorearen eliza, eta hemen berriz Santiagoko edo Doneiakoaren eliza. Hementxe baitugu adibide batzuk zenolako jauregiak eta ditugun hemen Zangozan. Hemen adibidez baitugu bi eraikin, gaixoak tamalez daudeneko egoera kaskarrian, jabeak badirudi pribatuak direnez eta jabeak hemen bizi ez direnez, gaixoak daude ikusten dugun bezala, baina alare oraindik ikusten ditugu zenolako elementu ederrak dituen. Alde batetik, 15. mendeko eraikinak dira, Inigo Abarkaren jauregia, gero ondoan daukagu beste jauregi bat, Añueseko jauregia, eta kasu hontan hemen ikusten dugun estilo hau, batez ere Aragoian aurkitzen dugun estiloa, hau da errege katolikoen estiloa, ladrillo alde batetik, baina gero berriz bai leihoak eta ateak
baitugu olako moldurak, olako estilo gotiko ja oso landua, azken finean ja ez gaude gotiko estilo batez hitz egiten, baizik eta ja 15-16 mendeko eraikinak dira. Eta orduan hor egon zen gotikoaren, berez gotikoa nahiko landua izan arren, garai hontan oraindik ere gehiago lantzen zituzten. Horko adornoak, horko testurak, lehioen formak, eta gero gainekaldean galeriak eta egurrezko aleroi erraldoiak. Hemen merkatua daukagu, ezta? Ostiralero bezala, merkatua dugu. Hemen Arkupeak deitzen den plaza da, eta ostiralero goizeko 7:00 guerdiko ordu batak artio edo, merkatu ospatzen da Zangotzen. Eta hemen daukagun eraikin hau, hemengo Arkupea, alde batetik baita udaletxea dena ere. Noizkoa da edo, ze historia dauka? Bueno, hau da, buruz ikasi beharrez dudan data bakarra, hemen txibatzen diralako ikuste duzu, hau. Jasoa da, 1570 urtean, baina lehen aipatu dizudan bezala, udaletxea izan baino lehen hau gazteluaren parte zen. Haiek errege-erreginak bizi ziren sati residentziala da orduan. Lehenbizi hau gazteluaren parte zen, eta gero ja botako zuten eta berriro eraikiko zuten udaletxea dena. Nire hemen beti, gustatzen zai kontatzea, armarri horrek daukan historia, ez dakit ezagutu nahi duzun, Peio, ala... Ba, noski, dorrea eta gero baita ere kateak eta dituen armarria. Kateak, niretzako elementurik esango eratxona, barra horiek dira. Orain ez dantzematen kolorea, baina barrak dira gorri eta hori. Eta ze probintziak edo komunitateak daka gorri hori. Hemen ondoan duguna. Katalunia. Eta gertuago, Katalunia eta Nafarro artean zer dugu? Izarra falta zaio, baina... Hori da, ez dugu Katalunia sobera gertu hemen. Ez, Aragoikoa da, Aragoiko ezkutua daukagu Zangotzako ezkutuan. Eta honen jatorria da azalpena da, izan omen zen gudu bat da, beste izan bezien bezala, Nafar eta Aragoien artean hemen Zangotza eta Sosarteko bidean, eta Nafarroek irabazi omen genuen, guda hartan. Behintin bat irabazi zuten. Ba, hemen. Eta orduko erregeak, Luis Lutinek eskaini zien, Zangotzari eskaini zion, Aragoien estandartea. Eta orduztik, 14. mendetik, dugu hemen, arro, ezta, jartzen dugu Zangotzan gure ezkutuan. Eta beste elementua gaztelua da. Eta gaztelua zeinen, lehen esan dizudan bezala, Rocafortekoa. Rocaforte, lehen mairuen garaian, sarrazenoen garaian, izan zuen bere gaztelua eta bere arresiak. Eta hori zen Zangotza zaharrak. Eta gero ja, Gibeleko aldean hor ikusten duguna, hori ja izanen zen, orduan Bianako printzearen gaztelua edo jauregia. Hori da. Bagoaz ikustera. Hale, guazen ba. Bale, hemen daukaguna gaztelu bat da, ez? Argita garbi, ez? Esaten nukenik. Hau da, hemen ditugun dorreak, eta daukagolako foso erraldoi bat, eta orduan, hau da, berez, Bianako printzearen jauregia. Halaxe, horrela deitzen zaio gaur egun. Gaur egun gaina liburutegia da, Bianako printzearen azken beko partea liburutegia da. Baina erdiarokoa da. Bai, hau 13. mendeko eraikina da, Hau lehen aipatu bezala, Zangotzako gaztelua zen. Herri askok hemen mugan gazteluak izanen zituzten, eta zen Zangotzan zuen gaztelu hori 13. mendean. Eta gainera, baita lehen aipatu duzun bezala, bai dauka, hemendik ikusita dauka gazteluantza, baina baita zen olako jauregi bat, baina jauregia, hau da, bere lorategiekin eta bar. Bai, orain zeharkatu berri dugun plaza hori zen jauregiaren plaza pribatua, ez? Soldaduzka eta soldaduek hor egiten zituzten haien arma entrenamenduak. Gaur egun plaza publikoa dena, merkatu plaza, itzinean izanen zen, jauregi barruan gaitzen zen plaza itxi moduko bat, ez? Aurreko parte udaletxea zen, hori haiek bizi ziren, errege-erreginak bizi ziren lekua, eta mantendu dena gaztelu gisa, hori zen eremu defensiboa edo ez, matakanak egonen ziren, fosoak duela urte batzuk atera ziren, dorreak almenatuak dira, ez da, laukidunak, hori da. Eta zuen barrideak, Aragoiko barrideak, ziren arrasongi portatu, ez? Egurra, ez, eman ziguten edo genien, edo elkarri eman genion egurra, bai. Hau, kokatu behar da, gaztelu hau,
beti liskar urte horietan, ez? Horrexegatik Nafarroako erreginek asko maite zuten, interesatzen zitzaien hemen noizean behin egonaldiak egitea, eta oso ezaguna izan da Blanka de Navarra erregina, esaten da hark asko maite zula Zangotza eta bere semea zenarekin, Carlos Vianako printzearekin, egonaldi luzeak pasatzen zitula gaztelu honetan Zangotzan. Baina, bera hil zen geroztik, historia pixkot okertzera joan zen, izan ere bere senarra zena Juan Bigarren Aragoikoa berriro ezkondu zen, alargun gelditu eta berriro ezkondu zen, eta ezkondu berri zen emakume hori, behintzat Nafarrok ez dugu sobera maite, o behintzat Zangotzarrok. Zaunditzez. Deitzen zen Juana Enriquez, eta aurdun gelditu zen. Orduan, hemen hasi zen pixko bat komediak. Izan ere aitak, Juan II de Aragonek ez zuen nahi berezko semeak erregetza hartzea, Nafarroko erregetza hartzea, eta orduan Nafarroan halako gerra zibila, gerra zibila esan daiteke hasi zela, agromondarrak behomondarren kontra. Eta hor hasi zen gero, konkista baino lehenagoko komediak hasi ziren. Azkenean Nafarroko erregeak ere, beraiek zaukaten berez hemengo legeak naskizion Carlos printzeak erregea izanen zela. Baina gero bestek erantzun ez, baina Aragoiko legeak dio nik izango nahi zela. Hori da. Eta orduan ez eta batzuk erran barkatu, baina zu ez zara erregia, zu zara erreginaren senarra. Ez erregia, baina, berak azkenean, ja sartu zen berak hor muturre, eta ja geroztik Nafarroko erresuma zituen egunak nolabait ere zenbatuta. Zenbatua, guztiz, ados nago zurekin. Juan II de Aragon honek, argi eta garbi zeukan, bera izan barzula erregea, orduzik aurrera. Semea, de hecho, izan zen hemen Aibarren guda bat, aita semearen kontrakoa, nahiko paradoxikoa, eta guda hori eta gero, gaina erbesteatu zuen, nora eta Sizilia. Sizilia orduan, pentsatzuta Aragoiaren territorio, eremua zera, orduan, gixajoa, Carlos, gaina nola eta pozoitua, ez da? Amaitu zuen modu nahiko susmagarrian. Gero, bazitun beste bi arreba, Carlosek, Blanka eta Leonor, ertainak gutxi goiti behiti parezido amaitu zuen, ezakit Beharne aldeko edo gaztelu batean ere pozoidua hil omen zen, eta txikiena, horrek berreskuatu zuen nolabait erregetza, baina ordurako Nafarroako egoera oso makurra zen, oso kaskarra zen, eta ordurako Juana Enriquezek izan zuen seme hori hasi egin zen, Fernando el Katoliko zena, eta begira historiak zerako bueltak ematen duen, hemen jaiotzea egon zen mutiko hori, azkenean Sosen jaio zen, horregatik Sos del Rey Katoliko, eta handitu zen, Isabelekin ezkondu, eta ikusmiran zeukan Nafarroako erresuma eta baita lortu ere, ezta? Azkenean, ikusi zen azkenean zepastu zen, ez? Eta berez gainera, segurazkire, hor ikusten ditugun falta diren harriak eta ziur ere, izan zen nolabait ere hauen ondorioa. Cisneros Kardenala Torri, suntxitu zituen. Dena den, arau hori, suntxisaren araua Zangotza iritsi zen, baina hemen gaztelu honetan gelditzen ziren gaztelar tropak. Orduan beraien interesagatik, esan zuten ez hau ez izan dadia suntxitua, zego hemen bizi gara momentuz. Orduan, Nafarroa mailan izan daiteke suntxitu gabe gelditu zen gaztelu bakarnetarikoa. Orain, nola bagoaz? Orain, erakutsi nahi dizuet, agian joanen gara Sebastianen jauregia ikustera, izan ere han, Vianako azkeneko printzea, urte batzuk pasata gero, jaio zen aurreteko Enrik. Hori da, Maroko famatu hortan, ez? Madriden, El Prado Museoan ikusten dugun erregea, printzea, azkenean ez zuen lortu erregea izatea, eta gaixoa hortxe dago, ez? Horre xerita, pixka bat muturbeltz edo burumakur, eta azkenean, azkenean bere aitaren kontra ganta, alderantziz, bere kontra jantanta, azkenean aitak lortu zuen erregea izatea, eta bera berriz, eriotza. Hori da. Joanen gara, Vianako beste printze baten sorlekoa ikustera. Ados? Ale, ongi da. Goazen Bale,
Ba, oraintxe, Sebastian Darren jauregian gaude. Hori da, Sebastian Darren jauregian. Hemen jaio zen 1503an Bianako azkeneko printzea, Albreteko Enrique. Bai, jauregi xumea, baina, karo, historialdetik berriz, guretzat gutienez, Nafarroentzat, bere garrantzia daukana. Nik berezeki asko maite dudan lekua da, izan ere, printze honek markatu zuena handia izan zen, ez? Berari zoritxa ez harrapatu zion Kastelako inbasio guztia eta gurasoekin batera, Catalina de Foix eta Juan de Albret, erbesteratu izan zuten pora. Eta han izan zen, han ezkondu zen, Margaritarekin, baina, azkenean Zangotza beti izan da punti hori, ez? Ematen diona historiari. Bai. Ba, interesgarria, gainera hemen, nahiz eta gaur egun, orain, supermerkatu bat egon, gordetzen ditu oraindik ere lehenagoko edo asmentako ateak. Hoi da, Arku horiek arku ederrak, ez da, eta teiatu egala ere, ez da ikusiko dugunaren antzekoa, ez da, baina nahiko polita, ez? Izan ere Zangotza beti ezagutua izan da teiatu egalen hiria bezala, eta hark adierazten du pixko bat familia horren potere ekonomikoa. Potere ekonomikoa. Ba, bagoaz ikustera orain beste jauregiren bat? Azkeneko jauregia, ikusiko dugu bai Santorokoa. Hoi da. Ba, doz, bagoaz. Goazen ba. Goazen ba. Ba, azkenian, jauregi bat ikusi behar genuen, baina, aprobetxatu dugu eta sartu gara, hementxe. Bai, txoko polita, ez da. Bai, ederra, hemengo klaustroa, konbentua, noren konbentua da, edo... Konbentu hau San Francisco de Asisen konbentua haitzen da, gaur egun kaputxinoak bizi direna, baina garai batean franziskanoak, bai. Eta berez hau ere baita Erdi Aroko klaustro izanen zen. Bai, 18. mendekoa da, oso sencilloa da, bai, gotikoan garatu zuten, baina oso gotiko, simplea, polita, baina ikustu duzue, baditula 14 arkupe, 14 orduan, nahiko polita, baina oso xumea. Gainera, ni bastandarra naiz, zaunde, noski. Ez da izuna bari, pillo. Ez, batre, Arras. Eta, gainera, hemengo konbentua ere, harreman zuzena dauka, edo gutxienez harremana dauka, Baztanekin. Bai, hori aipatu duzu sartu bezain laster, Lekarozeko aretoa. Bai, badugu hemen, harreman zuzena, Lekarozeko aretoa dugu, Lekarozetik ekarri zituzten hainbat kontu, eta gero ere, hemen zuaitz horren atzean badugu Jibanera Saita, horrek sortu zuen Lekarozeko... Oteizak egindako, Jorge Oteizak egindako, eskultorek egindako lana. Hori, badula bere balioa ere. Oraindik gaur egun ere aldarrikatzen ari garena. Torri barko duzu Zangotzara. Hori eta liburutegia, artxiua, dena ja unet etorri zen. Bai, Lekarozetik hartu eta hona ekarri zuten, momentuz hemen gordetzen da, baina oso ongi, tortu barra dut oso ongi gordetzen dutela. Seguro. Baina egia bai, Baztanen, fama, ikaragarri fama zaukan, ez eskola bakarrik, Lekozko eskola zaharra bakarrik, baizik eta mendeetan zehar, azken finean 1889an sortu zuten, ereki zuten eskola, eta geroztik horko liburutegia eta arrasfamatua zen, baita museo bat eta guzti zegoen hortxe, eta orduan hori dena naski orduan hemen dago. Nik uste baiet, zakitzen bilitu zaizuen Baztandarrentzat. Gauz gutxi. Paisaia derra. Paisaia bai, eliz puska bat eta gauz gutxi, arras gutxi. Eta gero ipartu barra dut, klaustroek ere esan nahi zutena, ezta? Izan ere hau, pentsatu behar duzu, konbentu baten erdialdean zegoela eta beti paradisuaren simbolo bezala ikusten zela, hauek zen haiek gogo eta egiteko, paseatzeko, bere momentuak ere personak izateko, erabiltzen zen espazio oso simbolikoa da hau. Eta gainera baita hemen inguruan ikusten ditugu hilarri zaharrak. Bai, hori da, horregatik ere asko maite dudan arrazoietako bat. Estela hauek, hilarri zahar hauek, aitzinean Zangotzako hilarrikoak ziren. Hemen gaur egun aparkalekoa dena, altxatu zenean, batea zien estela bereziki oso politak, baitugu akizu esteletan, aipatzen irudikatzen zera, hildakoaren izan ziteken ogibidea,
edo izan ziteken motibo florala, edo paganoak ere, ez? Baita ez, paganoak ere. Kristautasunarekin lotuak izan, eta hauek Erdi Arokoak izanik, nik imaginatzeu denetarik aurkituko dugula. Iduzkia eta baita hor agertzen da. Loreak, eta... Ikusiko ditugu? Bai, noski. Hemen daukagu orduan Doneiakue eliza. Elizan baita ere daukagu olako ate eder bat. Eraikina berez 12. mendean eraikitzen hasi ziren, eta hemen daukagun atea naiz eta Andra Mari Erreginaren elizaren ia urte berakoa izan, kasu honetan ez ditugu olako eskulturak pila bat, ez daukagu hemen liburu edo komiki bat, baizik eta daukagu olako arkiboltak eta garbi-garbiak daude. Hori, alde batetik bagenituen garai hortan ate batzuk eskulturekin eta arrasongi apaindutak zirenak, beste batzuk berriz neko xumeak dira, eta gainera hori baita da olako korronte ikonoklasta bat egon zen baita garai hortan, eta nolabait ere gutxi gorabehera debekatzen zituzten irudiak edo gutxienez ez zituzten hainbeste maite. Berein ustez, jainkoa zen olako idea bat, olako gauz sinistu behar zena, eta ez irudi bat. Eta kasu honetan, ez ditugu inolako irudirik, kenduta kasu honetan bai daukagula Doneiakue hementxe peregrino bezala, eta bestaldetik baita atean ditugun berriz ere bi buru hauek. Onat sartzen zirenak, nolabait ere baltzurrak edo sobera pekatu edo zituztenak, irensten zituztenak. Hau ez da Erdi Aroko erekin bat, ez? Ez da? Antza bentsat ez du. Ez, 17. mendekoa da. Barroko estiloan eraikitzuten, baina barroko antzemanen zenun, ez da, nahiko berexia. Bai. Ikusten ditugu hemen adibidez, hemengo kolumna hauek, ez? Salomonikoak, barrokoak berez, bertako barrokoak haunditz erabiltzen duena. Armarri ikusgarria, eta noski hemen jadokagu hemengo altxorra, ez da? Egurrezko teiatua, horko teiatupea, horko Atlanteak eta barrez, horko irudi horiek. Izan ere, hau eraikitzea agindu zuenak Ameriketatik etorri zen, zangotzarra zen, Ameriketan dirua egin,
Eta bueltatu zenean, bertan ikusi zuen Amazonaseko, ditzen da arte mesoamerikarra, prekolombino hori, bertan ikusi zituen adibidez, sirenak, hemen Zangotzan nik ezakit sirenak edo barboak ikusiko zituzten, baina hemen begira, alboetan, Zutabein alboetan baitugu bi sirena. Gainera nahiko makabro ez da, urkatuta baitaude. Bai. Eta ahotik lore batzuk ateratzen dituzte. Hemengo zangotzarrentzat, 17. mendean nik imaginatzen ditut, izutu da seko, hau ikustean. Eta bereziki zuk aipatu duzuna, Teiatu Egalan hor irudikatu zituen, bertako indio atlante horiek, bertako indigenen buruak, animali fantastikoak, egia esan, imaginazioa, edo, batek daki, gaian ikusi zuena, hemen irudikatu zuen. Eta barrukaldean zer daukagu gaur egun? Gaur egun oso ongi dago izan ere kulturretxea da. Orduan, beste jaureginkin alderatuz, hau mantenimendu oso ona du. Publikoa da. Publikoa da, kudeaketa ona ematen zaio, eta kulturretxean aretoa dugu, erakusketa aretoa, bulegoak, bertaratuko gara, ez da? Bai, sartu gara. Bueno. Eta orduan hemen daukagu Zangozako maketa bat, eta hemen ikusten dugu garai hortan, Erdi Aroan, noizko izanen zen hau 12-13? Bai, 12 eta 14. mende arteko Zangotza hori irudikatzen du, ezta? Bai, hemen ikusten ditugu harresiak inguruan, Aragoi ibaia, zubia orduan. Arrizkoa, 7 arku zituen zubiak, Gareseko zubiaren antzekoa, dorretxo bat horra intzinean, eta hemen ikusten ditugu oraintxe ikusi ditugun elizak. Eta izan garen gaztelua, hor, entzematen duzu? Claro, berea ze gaztelu puxka, baina mantendu den bakarra ez hortxe. Hoi den izan zen? Irua. Irua? Hori zen. Hor da, mantendu diren bidorre bakarrak. Gaur egun Bianako printzea gaztelua ditzen diaguna, baina pentsa zer luzera gehiago zeukan. Bai. Mantendu da hori bakarrik. Eta, karrika nagusia, beti ere, bidea jarraitzen, kasu honetan baita Doneiako bidea. Hori da, eta amaitzen zen Xakako edo Jakako atean. Izan ere, Jakako norabidea edo, ondik Jakatik zetozenak, hortik kanpasa bazuten. Eta hemen aurkitzen ditugu eskailera eder batzuk. Ederrak, ez da, egurrezkoak, zurezkoak. Egurrezkoak, harrizkoak ere, ikusten ditugu hemengo pilareak baita. Eta orduan hementxeia bukatzen dugu zurekin bisita. Hori da, nik gaina normalean hemen amaitze ditut bisita gidatuak, ordu terdi zibilita gero talde guztiarekin, onak hartzen ditut, eta hau da nire agurra esateko momentua. Eta orduan bisita hauek egiteko, norantzak behar dira edo zein da zuen kontaktua? Bai, begira gu, Sangoesatur deitzen den enpresa bat gara, eta, beste email bitartez, info@sangoesaturismo.comen edo telefonoz ere, emanen dizuet gero. Eta, normalean, astean zehar, igandetan izan ezik, astenetik larun batera bisitekin gabiltza. Aski interesgarri izan da, bisita. Posten naiz. Bai, mila esker. Zadeuz. Eta orduan batera hementxe agurtzen gara, eta gu berriz Rocafortera bagoaz. Zangotza zarrera? Hoxe, ikusi nahi dugu, nahiz eta izanen zen Zangotzaren asmenta, baina gu utzi dugu, Rocaforte utzi dugu bukaerarako. Postre moduan. Hoxe da. Orduan batera bagoaz orain, gainera oinez. Bai, oinez, egoko zarete, sargori dago eguna, sorte hon. Mila esker Ainhoa. Bai, zare, urren arte. Urren arte, Zangotzatik irten gara eta Rocaforteko bidean, bi harri erraldoi ikusten ditugu errepidean, bakotxa errepidearen albo batean, eta harri hauek badaukate olako kateak. Berez, kate hau errepidea mozten zuen, eta kate hau zen batez ere Erdi Aroan, baita gero hurrengo beste mendeetan ere, orain dela ia gutxi arte, baziren olako barrera batzuk, eta noski guk kate hau gurutzatzeko ordaindu behar zen.
Oraintxe bertan, Rocaforteko kaskoan gaude, nire gibelean daukagu Zangoza, baina Zangoza berez 11. mendean sortu zuten, Nafarroko erregeak sortu zuen, hortxe baiara erdi-erdian, Aragoiko ibaiaren ertzean, baina lehenagotik ja bazen herriska bat hementxe bertan. Hemen ja berez baita Erdi Aroko herriska bat, mendi honen kaskoan zegoena, oraintxe gaur egun ikusten ditugu etxe batzuk, hau izanen zen Zangoza zaharra, eta gainera baita hemen zegoen gaztelu erraldoi bat, gaztelua beren arresiekin. Hementxe bukatzen dugu gaurko saioa, gaur Zangozako herria ezagutu dugu, eta hemen bukatzen dugu, Rocaforteko mendi kaskoan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.